Aixarra esamar, naizen orain jaikin, Juliorekin hitz egin beharko dut aurki. Naiz nere barrua den tristura aterpe, zuan gustora bazabiltza, kezkekin ez bete, nahi baduzu gelditu beste aste bete, nahi baduzu gelditu... Esan da bezala, 16 urte ditu, Beñat Telleria Urnietarrak, eta gaur bere herrian ari da, bere jendearen aurrean gustora, eta esan da bezala